demokratak eta violentoak, kondenak eta erakunde terroristak, aizue, irudiek gauza bat diote eta mendebaldeak zenbait estatutan mintzat, oraindik ere bestelako relato bati eutsi nahi dio. In the last 48 hours, though, do you support what Hamas launched on Saturday morning? Well, this is not the right question, Luis, really. The right It's question. an important question. No, it is not an important question. Palestinako gobernuak Erresuma Batuan duen ordezkariari egindako galderak ziren horiek, galderak ala exigentziak kazetariaren itaunketa horretan. Bien bitartean, akaso, memoria ariketa ere egin beharko lukete israeldarrek, edota ahaztua izango ote dute historiako bestelako kapitulu batzuetan animaliatzat tratatuak izan direla, hainbat komunitate. הכל סגור, אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם. Animaliatzat hartu dituzte beraz, Israelgo gobernu eskuindarretik Gazan bizi diren 2 milioi biztanleak. Giza ondemendia ikusi besterik ez dugu, hasi besterik ez da egin, baina aizue, sorkuntzak mugarik ez du izaten eta askotan biziraupenerako tresnere izaten da. 12 urte ditu, segidan entzungo duzuenak, 12 urte eta honezkero 4 gerrate ikusi dituen gaztea. There's nothing I can do in this case to stay safe. I'm brave, even though this house could be in my grave. I want freedom for the population. Gauzak ere ulertu egin behar direlako, izan ere, Gazan gertatzen ari dena eta Palestinar eta Israeldarren arteko gatazka. Gerra honetan, zenolako datuak ditugu, akaso ezagutzen dute dugu benetan gertatzen ari den guztia. Eta datu batzuk, bai, 5 emango dizkizuegu, gaur Gara egunkarian bertan irakurri ahal izan ditugunak, nolabait ere laburtzen gertatzen ari dena gertuagotik ezagutu ahal izateko. Besteak beste, Israelek hainbat gerrate gauzatu dituela eta blokeoak ere bai, eta blokeoen ondorioz zenolako ondorioak. Blokeo egoeran dago Gaza, 2007 geroztik. Beraz, urte guztiotan giza laguntzaren bidez biziraun dute bertako biztanleek. Datu gehiago. Eta haure garrantzitsua, besteak beste, bertan bizirauten dutenen gehienak langabezian daudela. Gazten eren bat langabezian eta oraindik ere egoera okertze aldera, helduen kasuan gainera erdia lanik gabe dago. 6 gerra 15 urtean, hau ez da edonola esaten, eta datu hauek ere garrantzitsuak 4.000 gora dira hildako palestinarrak eta israeldarrak berriz askozaz ere gutxiago 100 dira. Heriotza kopuruak askotan zifra hutsak, baina askoz ere gehiago dira, baina halako zifra hauek alde batean zein bestean jarrita esanguratsuak ere bai. Eta datu hauekin batera, esango dizuegu gainera, 2 milioi palestinar bizi direla, 6.000 biztanle oso metro kuadro gutxitan, eta esan dezakegu gainera munduko biztanleria densidade handienean bizi direla eta gerra egoera batean sitiatuta. Eta esan baita ere, 6 eguneko gerraren ostean daudela Israelen kontrolpean, alegia 1948an Israelgo estatua sortu zen ez geroztik, 1967 arte, 1967 arte, etzela Israelen menpean egon. Ikusten duzue, gatazka honek 10 hamarkadatako luzapena baduela honezkero, hildakoak milaka eta milaka dira, eta azken egunotan ikusi besterik ez, Hamas erresistentzia mugimenduak mundu mailan halakoa aitortza duen estatu militar polizial eta mundu mailako erreferentzia dena segurtasun eta inteligentzia zerbitzuetan. Agerian geratu ote da, Netanyahuren gobernua dota orain arte Israelgo edo estatu okupatzaile honek eraiki duen estatu edo instituzionalizazio prozesua. Edo nola ere, atarikoan aipatu dizuegu. Bestelako kontuak baditugu eta sare sozialetan deigarria egin zaigu, bolo-bolo ikusi dugulako 12 urteko mutiko honek egin duen rapa. Gazatik datorren rap honetan, besteak beste bertan bizi direnen egunerokoa krudelki gertuago ikusteko aukera ematen du, baina sorkutzaren bidetik eta halakoetan irudi gogorrak bata bestearen atzetik ikustak ere honik ez du egiten, anestesiatu ere egiten gaitu eta akaso honek beste begirada bat ekarriko dugu. I'm exhausted.
last night I couldn't sleep, but when I did I could hear bombs in my dreams. Nightmare situation, how could they be so evil, making martyrs out of children and innocent people? We expect the bombs, not knowing where next. Huddle in the corner of my room, trying to protect my little brother as the building shakes like it's possessed, but nothing stronger than the will of the oppressed. I bomb back with my lyrics and rhymes, living the times trying to break the Palestinian minds. What's hiding in the clouds hanging over my head? My dad risks his life outside to buy bread. The fourth war in my 12th year. At this stage I'm numb, though I haven't feel scared. There's nothing I can do in this case to stay safe. I'm brave, even though this house could be in my grave. I want freedom for the population. Ez ustean harrapatu du Hamas erresistentzia mugimenduak Israelgo estatua mundu mailan inteligentzia zerbitzuetan, militarizazioan, polizia ereduetan hain ezaguna den estatu hori nolabait agerian utzi du. Txikiak emandako ostikada ere izan dela, irakurri digu Iñaki Petxarroman berriako kazetariari, gaur gauean geurean dugu gainera, Iñaki Gabon. Aipatzen genuen, akaso mundu mailan mendebaldeak bereziki, gatazka mundu mailan ezagun bai, baina atera bidea bera, egin beharrote da, ezagun edo parte hartze bat beharko teluke mundu mailako estatu eta potentzia nagusien eskutik? Dudi gabe, ez, hamarkadetako gatazka badau, Israelen Palestinaren okupazioa jatorria duena, eta garbi dago, hamarkadatan luzatu den gatazka honek sufrimendua besterik ez duela ekarri, ez? Bereziki Palestinar herrian, oraindik bizi-bizirik da sufrimendu hori, eta egin handi batean edo egin handienean, munduko potentziek, bereziki estatu batuek eta Europako potentziek Israeli eman diotelako, hala izan dadin nolabaiteko karta zuria, ez? Eta karta zuri horrek irauten duelako egin alditzake egiten dituen astakeri guztiak, besteak beste egunotan ikusten ari garena. Eta nahiko nuke gauzak aldatzea, baina beldur naiz, ez dira aldatuko, ez? Eta bide batez egun hauetan gertatzen ari denaren aurrean, batetik sustean harrapatu bai, baina gero ja, badaude elementuak harritzeko, ez? Nola den posible Israelek hau ez jakitea, honen usailik ez hartu izana, eta ea ez ote dagoen beste zerbait honen atzean, ez? Behingoz Gazarekin bukatzeko, aitzaki bat edo justifikazio bat eukitzeko bere eskuetan, ez? Itxura guztien arabera, Gazako biztanleak anikilatu egin nahi dituztelako, edo behintzat Netanyahuk garaipena edo mendekua badatorrela esaterakoan duten arma kopurua aintzat hartuta, Israeldarrek mundu erdia txikitzeko gaitasuna edo gehiago badute, Gaza bezalako kilometro kopurua ez da hain zaila izango zoritxarrez. Deigarri ez alda nazioarteko edabide estatuak nolabaiteko legedia eta moral baten baitan jokatzen eskatzen aritzea besteak beste kondenak eskatuaz, aginte nazional palestinarrari gertatutakoari buruz, baina era berean nazio batuen erakundeak berak Palestinari estatu izateko aitortza egiten badio ere, Israelek hori edonola zapaltzen du eta ez zaio inolako erreklamaziorik egiten. Deigarria da beste bain ere desoreka hau, zer da atzean dagoena? Hemen nola uler genezake logika hau? Nik uste dut logika hau ulertzen dela azken finean, Israeli lehen aipatu dugun karta zuri hori ematen zaiolako, ez? Nik uste nazio batuen erakundeak eta nazioarteko legediak erakutsi dutela gauza egiteko beste modu bat, aipatzen dela, ez? Palestinak baduela estatu bat eratzeko eskubidea, baina hori ukatzen duena etengabe eta gero modu krudelagoan lurri gabe utziz, kolonoen bidez lurralde berriak lapurtuz eta bar, Israelgo estatua da, ez? Eta horren aurrean nazioarteko potentzia bakar batek ere zu bihatzik mugitzen, ez? Eta lehen aipatu dugun bezala Gazaren egoera dramatikoa ikusten dugunean hamarkada, urterik urte luzatzen joaten dela, hor bizi diren
aurren etorkizuna, gogoan eduki dezagun nolako toki batean 140 aurra direla, etorkizun ez da horrek gatazka luzatu besterik ez du egiten eta ez dago bide posible bat, ez baldin bada gauzatzen deskolonizazio prozesu bat eta Palestinaren eskubide nazionalen aitortza praktika ez bada eramaten, ez? Orduan, ez dakit gatazka honetatik halako gogo eta bat helduko zaion nazioarteari, baina lehen esan bezala niko bain behintzat daukadan lehenengo kezka da Palestinar herriarentzat, horre bizi diren herritar guztientzat ea ze ateribidea izango den, ze gaur bertan ikusi dugu nola bombardatu dituzten Egiptora begira egon zitezken Gazatik irteteko pasabide bakanak, ez? Orduan, momentu honetan zoritxarrez herritar eta palestinarrekiko kezka eta elkartasuna hori da nagusitzen zaiguna eta igana nahi bintzatez. Giza hondamendi itzel baten atarian geundeke, itxura guztien arabera, honezkero, antzematen dena, zalantzari gabe. Giza hondamendi hau, edonola ere, esan genezake gauzak bero daudela, planeta ere berotzen ari da, gatazkak ez baldin badira, klima aldaketa eta klimak berak badakarren krisi hori ere mahai gainean dugu. Ezin esan oso itxaropentsu jarri gaitezkeenik aurrera begira, aurrak aipatu ditugu, gerraren ondorio zuzenak pairatzen dituzela, baina guzti honetatik ere ez daude salbu. Garai oso goraberatsuak ditugu, eta halako gertakari, gatazka, armatu, gerratek, akaso askotan irudialdetik segituan ekarriko dute geure arreta. Klimarena zuriagoa ote da, baina denok gara kexu edo eta denok dugu ahotan temperaturaren aldaketan zematen dela, inoiz izan ditugun hilabete bereunak ditugula. Horretan ere buru belarri bazabiltzate, berrian hainbat erreportaje ere segitu dizkizuegu, kokatu gaitzazu Iñaki, ze ziur asko oraindik ez gaudela behar adinako gako horien jabe. Horre, gai honi nondik heldu, ez? Azkenian gatoz Palestinako gatazka politikotik, ez? Hamarkadatan luzatu den gatazka bada eta okertzen di joan gatazka bat, eta beste hau aipatu duzuna gehiago da, planetaren bizirautea bera kolokan egon daitekeela susmoa edo kezka sortzen duena, sortzen diona zientzialari komunidade, nazioarteko zientzialari komunidadeari eta herritar askori, ez? Eta datuak hor daude, ez? Aurten gauzak ez badia asko aldatzen, bukatuko dugu urtea 2023 izanik inoiz lur planeta denetik neurtu den urte beroena izaten, eta gogoan eduki dezagun ja dagoeneko 9 urte jarraian namaztu dula inoizko urterik beroenak neurtzen, ez? Horrek ze ondorio ditu, ondorioak era guztietakoak, ez? Ekosistemen galera, ur gabezia gero eta handiagoa, basamortutze prozesuak hanetan ben, eso izan urruti, peninsula, Iberiar peninsula hor dago, ez? Eta nozitzen ari gara ondorioak ere bai, ez? Zean Amazonian aspaldiko lehorterik latzen abizi dute, eta gero El Niño fenomenoa hor dago. El Niño fenomenoa ez du gauza askorik aldatzen egiten duena da areagotu bizi dugun hori, ez? Aldaketa klimatiko antropogeniko hori, ez? Orduan, egoera zein da, egoera momentuz txarra da, baina nik txaropenari ez diotaterik itxiko, ez? Nik ustete zor diogula gure ondorengoei bereziki, etorkizun hobe bat, eta denon asku dago, eta nik ustete nabarmendu behar den mezua dela, oraindik garaiz gaudela, ze mundua berotzen den gradu 10 bakoitza, planetarentzat okerrago izango da. Orduan, zenbait eta gutxiago igo, hobea izango da denontzat, eta hori neurri handi batean gure esku dago. Orain, hori egiteko, zalantzari gabe, sistemari ez doikuntzak bakarrik. Nik ustete sistemari egin behar zaiola, ez dakit nola esan, baina ez du balio zera batekin, ez du balio pixka eta aurpegi garbiketa batekin. Nik ustete
benetan hartu behar dela aintzat sistema ekonomiko honek hondamendira garamatzala, eta beraz, erabaki behar dugu, edo sistema honekin jarraitu, edo mundu honetan jarraitu, ez? Iñaki, ziur edo nola ere, eta kaso bat baina gehiago ez zuela irakurriko, azken hilabeteotan, eduki lerro honi arreta eta tarte eskaintzen diozuelako, nino efektua zertan datza? Ze ziur, oraindik ere gauza hauetaz ez gerala behar bezala informatu. Bueno, azkenean nino efektua oain asko aipatzen da, da fenomeno klimatiko ezagun bat, segurazki munduko temperaturan orain arte gorabehera handienak eragin dituena, ez? Bere bi variantekin, El Niño eta La Niña. El Niño da, fenomeno horren nolabait aldaera positiboa eta La Niña negatiboa, beraz, El Niño dagoenean, nolabait Pazifikoko ekuatoreko uretan ura berotu egiten da, eta horrek eragiten du temperatura igoera bat mundu osoan, ez? Hala izan da, hamarkadatan urte asko lehenago, eta hala da gaur egun ere. Ze gertatzen da, gaur egun bizi dugula eta nozitzen ditugula klima aldaketa antropogenikoaren egoera, ez? Beraz, temperatura industria aurretik ona 1,2 gradu berotu da, 1,1–1,2, eta horri gehitu behar diogu aurten El Niñoren eragina, ez? Horrek esan nahi duna da, berez bizi dugun, bizi beharko ez genuken egoera bat, gehitzen balin badiogu fenomeno natural hori, temperatura asko igotzen dela eta klima berotzearen ondorioak larritu egiten direla, ez? Baina berez benetan azpian dugun arazoa ez da El Niño. El Niño gor jarraitu beharko luke, lehen ere gondalako, aldatu behar dana da bestea, ez? Atmosfera berotegi gazekin betetzen jarraitzearena, ez. Iñaki, etorkizunari begira, behintzate hau nolabait eskema honen lehen aterrizaje honetan, datozen hilabetei begira, zerri jarri beharko genioke arreta, espero behar dugu orain arteko ezagitu urtaroen bizipen hau asko aldatuko zegula, gauzak zertxo bait hobetuta eta eguneroko ohiturak gauzak hobetuta antzeman barko genukela hobekuntza bat, ze nolako erreferentzia dira aintzat hartu behar ditugunak, ze ohitura hartu dugun ezkero, egunerokoan, eguraldia hitz egiteko, baina ezagit, ezote gauden roskaz pasata, zertxo bait. Zaila da ondorio guztiak aurreikustea, zeren nik uste bizitzen ari garan klima aldaketa honen ezaugarrietako bada oso azkar gertatzen ari dela dena, ez? Egia da, Nazio Batuen erakundearen adituen taldeak klima aldaketarako adituen taldeak, IPCC, iragarri ditula eta baditula eredu klimatiko nahiko zehatzak eskualdeka, inkluso jakin dezake Euskal Herrian bertan, gertatu daitezken ondorio batzuk, baina gero ikusten ari garena da ondorio horietako batzuk uste baino azkarrago gertatzen ari direla, ez? Beraz, ze gertatuko den, ikusten ari garena, gero eta temperatura beroagoak gaur egun bertan jakin dugu Kanarietako gobernuak itxi ditula eskolak dagoen beroagatik, hori oso gutxitan gertatu izan da orain arte, eta tamalez hemendikan aurrera gero eta gehiago gertatuko dugu. Damakigu guk hemen Euskal Herrian irail eta urri bat temperatura maksimoekin kasi 30 graduren bueltan, eta hori baten batek esango du normala dela, baina hori da normala, ez? Eta karo, horrek dazkan ondorioak ez orain, baizik eta aurrera begira, bai nekazaritzan, bai elikagai koizpenean, bai uraren erabileran eta bar, ondorioak oso handiak dira, ez? Horregatik klima aldaketari aurre egiteko bete aipatzen dira bi bide daudela, ez? Bada egokitzea, eta bestea da isurketak murriztea, ez? Eta biak dira ezinbestekoak, eta biekin egin behar da lana, ez? Edo nolare, klima krisiaz ari garenean, jatorrizko fenomeno hauek ere zeintzuk diren behar bezala ikasteak kalterik ez digu egingo, eta aldaketak edota hobekuntza horiek edo geure esku dagoen
zibilizazioak berak bere baitan hartu beharreko ardura horiek ere argiago ikusiko ditugu, edo nola ere, lehen ere, halako jauzi kuantikoa hau egiten genuen, gauzak bero daudela, zentzu zabalenean, gerrateak ordea ez ote zaizkigu biderkatuko, egoerako okerrera egiten baldin badu, bai uragatik, ez lurrengatik soilik, ez? Badirudi orain arte kilometroek, hektareak eta lur jakin batzuek izan dutela, akaso esangura gehiago, orain badirudi, ura eta bestelako mineralak izango direla, etorkizuneko gako. Bai, eta bueno, badaude ja proiekzio batzuk, ez, errefuxiatu klimatikoen inguruan, ez, hemendik mende erdirako, bueno, zenbat handituko den gizatalde hori, ez, ja dagoeneko errealitate badena, ez, bereziki eta tamalez, ez, esan dezagun, ze honek lotze gaitu gaia zeharkatzen duen beste zea bat, ez, beste atal bat, eta da justizia soziala, ez, hemen ondoriorik kaltegarrienak nozitzen ari den gizataldea hegoalde globalean bizi da, ez. Beraiek ez dute oso gutxi eragin dute mundu mailako arazo honetan, eta aldiz ondorio horiek txarrenak, kaltegarrienak eurei tokatze zaizkie, ez, eta beraz, horrek erakusten du baita ere, mundu honetan arazo honetan bakarrik, ez, beste hainbat arazotan, ze bidegabekeria pairatzen ditugun, horri gehitu behar diogu, emakumeengan nola eragiten duen gai honek ere, ez, beraz, gai hau tamalez esfera guztietan dago, gizatalde guztiei dagokie, baina denei ez die berdin eragiten eta denak ez dia berdin erantzule. Eta, orduan, hola hartu behar dugu, ez, hola hartu behar dugu eta saiatu, buelta ematen, esan bezala, itxaropena eginez egiten dugun gauza guztiak, ondorioren bat edukiko dutela, bestela ondorio txarragoak izango dira. Eta bide horretan izango ditugu gehiago eskuartean bagenituenak datorren baterako, pazientzia sartzen gaituelako beti Iñaki Petxarromanek, bagenituen besteak beste Donostiako erraustegiari buruz, abidurrendiko trenarekin lotutako zenbait aktualitate kontu, eta baita bestelako azpiegiturak Ituizko urtegiarekin lotutakoak. Tira, horitarako tartea aterako ote digun, datozen asteetan Iñaki Petxarromanek Berriako kazetariak, mi esker, beste bain ere, geuren izateagatik. Mi esker, baio. Ongi etorri saiora, gaurkoan gabe berriz, Ainara eta biok, ni miren, bakizute amatasunetaz hitz egiteko goz, baina amatasunak edo amatasunak pluralean, beti esatu duen bezala, baina ez amatasuna ere bada amatasunaren parte, ez? Azkenean gauza bat ez delako besterik gabe. Zergatik zara ama? Galdera gutxitan entzuten da gure jendartean, aldiz noizko edo zergatik ez zara, akaso gehiago entzuten da, gaur egun oraindik. Hasteko esango dut, nik betidanik eta usteot oso gaztetik, oso garbi eukidotela, ez dutela ama izan nahi. Ez nau sekula erakarri, ez dut sekula desi hori sentitu, nahi hori sentitu, eta aldi beren ere, nik usteot oso konstiente izan naizela, edo beti defendatu dutela, ama izatek behar dula benetako nahi bat. Alaxen, ikusi duzue, saio berria honezkero aste batzuk badara matzala, eta gaur gauen ere horretarako tarte izango duzu, eta kolpez-kolpen noski baietz, ama, eme, umeri, beti egiongo diogula tarte. Aizue, gai emakume lotutako gaiak, greba feminista, gaur aktualitate gaiei begira jarrita, aizue badakizuela, badaudela, hautetsi eskuindarrak, eskuin muturrekoak, negazionistak, ez bakarrik klima gaiekin lotuta, baita emakumeonganako indarkeria bera ere zalantzan jartzen dutenak, hori Iruñeko hautetsi baten kasua da, eta irakur dezakezuen bezalaxe, Carlos Salvadorren dimisio eskatu dutela talde ia guztiek bere eskuineko taldeak izan ezik.
Hau albiste izan dugu, eta albiste izan da gainera, ez da ahaztekoa, berdintasun, zaintza, integrazio, eta beste hainbat eta hainbat departamentutako burua dela, eta orain gutxi berriz ere adierazpen larriak egin zituela, tira, bere dimisioa eskatu dutela. Gauzak honela, aizue, gai feministak izpide hartuta, hautetsi honek tokiz kanpo esandakoak zoritxarrez ohiko ditugu, eta zaintza lanak ere, aizue, badirudi emakumeok sentsibilitate berezia dugula eta bereziki ardura horiek hartzeko prestutasuna dugula biologikoki esan genezake edota kulturalki, kasu hainbatetan. Tira, greba feminista ari gara, Nafarroan gaur erregistratu duten greba feminista. Bezarako eskubidea kolektibizatzeko, sistema aldatu dena aldatzeko. Esan dizu bezalaxe, gaur erregistroa, sindikatu, hainbat mugimendu, elkartek, azaroaren 30ean egingo den greba feministari begira. Izan ere, egun horretan, lan egiteari utzi bakarrik ez, akaso era ezberdinak izango dira, greba horrekin bat egitekoak, eta zaintza lanei erreparatuko diogu bereziki, izan ere, badirudi, zaintza lanak merkeak direla, edonork egin ditzakeela, beti ere, azpimaila batean kokatuta, eta nahiz eta lehen lerroko beharrak izan, zaintzari dagozkionak, sektore zabalena da eta prekarizatuena, eta noski badakizue prekaritateak emakume izena daramala. Zaintza lanak banatu eta aitortu egin behar dira, guztioi dagokigu zaintzaren ardura gureganatzea, eta gizonek ere dagokien ardura hori bereganatu egin behar dute. Azken batean, zaintzak kolektibizatu egin behar direlako eta zaintza lanak berrantolatu egin behar direlako. Behar dugun sistema, zaintza sistema izan behar du publikoa, izan behar du doakoa, izan behar du unibertsala eta izan behar du kalitatezkoa. Berri honetako bigarren eguna dugun honetan, adio esateko ordua ere heldu zaigu, bagenituen gauza gehiago prest, baina lasai, bihar ere izango dugulako horretarako tartea, eta aizue, hainbatetan aipatu dizuegu, Asturiraren aldarrikapenean erreferente nagusi dela gaur egun Rodrigo Cuevas. Euskal Herrian izan da duela gutxi, Errenterian Atlantik aldean azenolako jendetza batu zuen gazte asturiarrak, eta Asturira aldarrikatu bakarrik ez gizarte hobeago, justuago bat eta feministako bat. Tira, sari gehiago jaso ditu, arte eszenikoen saria izan da, egunotan jaso duen azkena, eta aizue, baitzakia polita, gaurkoz, Rodrigo Cuevasen bideoklip ganberra honekin agur esateko, baina esandakoa gu bihar izango gaituzue iluntzero bezalaxe, hemen, kolpez kolpe, Antenatikat albistegi azido eta ezoikoan. Que sin un yenchineru será en febrero un lazo mujer. Si una vez o dos o tres, bajo a la